Urretxu, historiaz guztiriko kaleen herria. Kale horiek bizi ditugu urretxuarrok egunero, elkarri auspoa emanez, elkar lagunduz. Egoera zaienetan, argi biziz jazten den herria da gurea. Horretan laguntzeko urren merkataritza mahaiak udalaren laguntzarekin erosketa bonuen kanpaina bat abiarazi du. 10 euroren truke, herritar bakoitzak 30 euro jasoko ditu bonuetan, 10 euroko bonu bat eta 5 euroko 4 bonu. Hau da, herriko komertziotan gastatzeko 5 bonu jasoko dituzu. 10 euroren truke, 30. Bonuak udaletxean eskuratu ahalko dira, astelenetik ostiralera goizeko 8:00-etatik 3:00-etara. Eta arratsaldez nahiago baduzu, kulturretxean eska ditzakezu 4:30-etatik 8:30-etara. Bonuak erosteko txartelaren bidez egin behar da ordainketa. Non gastatu bonuak? Oso erraza da, aurkitu irudi hau kanpainan parte hartzen duten komertzioen erakusleioetan. Urretxu.eus webgunean ere aurkituko duzu kanpainan parte hartzen duten denda, jatetxe eta tabernen zerrenda. Bonu hauek irailaren 30 baino lehen erabili beharko dira. Urretxu merkatariengandik urren.